Kaixo beñat! Kaixo, Jeni. Zegoen! Guardio, oso ondo. Ondo. Gustora. Aspaldi Donostira etorri gabe eta gustoa. Bueno, mila esker etortzea gatu benetan lehenengo. Zuri? Oso gustoa, no? Hone etortzeagatik. Beñat, Tolosaga. Bai? Ni bezala, beira. Osea, Beira. ni amagutez Tolosak bizi zen nintzen. Bai, Txikitatik eta Moskun jaietako eta Donostian bizi zen Tolosagan. Beira. Ni zu bezala, hola, immigrazio txiki bat egin dut, Tolosatik Ibarrara. Ez hainbeste. Pixka bat. Ke pekau. Bai, pixka, bai. Tolosarreko izate dute. Baina guztua bizi naiz. Toki politxa dago ere. Izan behar da gau. San Bartolomea direla. Bai, gaur egun handia da Ibarran. Eta nik esatut zeite zuen. Bueno, zure deia erantzun. Ja lanean ere hasi naiz. Eta, bueno, zure deia erantzun da guztua etorri naiz honea, zukin pixkat hitz egitea. Baina, betxolaritza mundua. Bueno, egin dituzu zure gauzaitxoak. Nolaztai hasi zinen mundu honetan. Bueno, pixka bat atzea jun barko dut galdera hori erantzuteko. Egia da, lehenik eta behin bertsozalea naizela. Hola konsideratzen ere buruan, ez naiz bertsolaria. Baino beti gustatu izan zain mundua eta ama Tolosan bertsozaletasuna badago. Jende desiente eta badago hor nukleo bat nahiko bertsozalea dana. Eta 15 urte nituenetik, 14 urte nituenetik, 19-20 urte nituenera edo, bertso eskolan aritu nintzen, Tolosan. Lehenengo Lizardi elkartean hasi ginen, eta batez ere Mikel Artolaren, nire irakasle zela eta lagunekin eta 4-5 urte egin nituen bertso eskolan. Hor oso esperientzia polita izan nuen, eta bertso zaletasuna hor garatu nuen. Eta ondoren 4 urte ere egin nituen bertsoalekuetan, udaran. Bai. Aur bezala, aurre edo nerabe bezala. Eta, bueno, bertan oso esperientzia honak igaro nituen. Ondoren urte batzu pasan nituen bertsozale bezala saioetara joaten eta gustora munduan baino pixka bat aparte. Eta jada orain 3 urte bertsozale elkartean lanean ari naizela, beraz berriz konektatu naiz mundu hortara. Ondala 3 urte, hasi nintzen, bertan lanean. Zer eskubitu duzu bertsolaritzari esker? Gauza asko. Bertsolaritzari esker, gazteetan mundu berri bat. Ez soilik adierazpidea edo bertsolaritza. Bertsolaritzak gizarte mundu bezala gauza askotaz hitz egite du. Eta niri mundua deskubritzeko pixka bat aukera eman zidan. Bertso sortak atatzen genituen bertso eskolan, eta horrek, irakurtzeko gogoa eta piztu zidan, da horrekin oso eskertuta nago. Lagun berriak ere deskubritu ditut, bertsolaritzaari esker, gehiena bertso udalekoetan egindakoak, nire herrian egindakoak, nire eskualdean egindakoak, eta orain lanaren bitartez ere egin ditudanak, asko laguna konsideratzen ditut, eta etengabe hobetzen jarraitzeko aukera bat ematen dit. Uste dut, bertsolaritzak eta nire lanak. Eta horrekin guztua nago. Nolakoak dira bertsolaritzak? Zergatik esan dezun bezala esperientzia paregabea esaten da, ez? Bai, esan bai. Nik aur bezala dut esperientzia, ondoren monitore bezala bertara aktiboki naiz joan. Orain jarraipena egiten dut, baina ez dut zuzenean jarraitzen. Guk antolatzen ditugu, bertso zale elkarteak antolatzen ditu, baina enaiz joaten aktiboki. Niretzako izan zen pasada bat. Niretzako izan zen mundu herri baten, nik ordura arte udalekoak nire lagunekin eta nire ikastetxeko jendearekin egiten dituen. Eta bertsoalekuek eman zidaten beste gai batzuez eta batez ere Euskal Herriko jende guztia biltzen zuen udaleku batean parte hartzeko aukera, ez? Hori zabaldu zidan. Eta oso ondo pasatzen. Batez ere ikeragarri ondo pasatzen genuen. Pasan dituen pare bat urte Irainetan, Naparroan, eta beste 2 urte Bidarrain. Eta oso guztua, oso esperientzia ona. Osea,
lo egiten zenuten. Bai, garai hartan astebeteko egonaldiak izate zian, eta egia esan oso laburrak egite ditzaizkigun. Segituan pasa, asteako bukatzen ari ginen. Eta zen helburua badakit bertsolaritzaren inguruan dela, baina gero jarduera jakin batzuk egingo zenituzten, ez? Bai, bete-betea genuen eguna. Goizetik hasita gaueraino, zuzenean gaina bertsoarekin zerikusia zuten gauzak ez ziren izaten denak. Jendea ez da deia horrekin bildurtu, ez guztiak ez, kirola egiten genuen, jolasak egiten dituen, ezagutza jolasak hasieran. Aixialdia, hori da. Raftina egitera joan ginen, goatzen nahi bidarrain, da ikaragarri ondo pasatu genuen. Nik kirola oso gustoko dut, eta hortan ere lagundu zidan. Hortan ere lagundu zidaten bertsoalekuek, eta bai, asko kantatu, gitarra jo, nik kantuan asko disfrutatzen dut, eta bueno, horrekin oso gustoa. Zeraka bertsolaritzak zure ustez zailena edo konplexua? Bueno, akaso jarduera bere izan daiteke komplikatuena, ez? Nik uste dut bertsoa egitea baino, eta berriz esaten du nien ez bertsolaria edo herri bertsolaria naiz gehienez, aritua bai, baina plazetan naiz aritzen gaur egun. Nik uste dut zailena zer jakin esatea dela eta gaiari erantzuten jakitea eta hortarako diskurso propioa garatzea eta hortan nik uste dut bertsolariek ikeragarrizko lana egite dutela eta meritu handia dutela, ez du gaztu behar momentuan etxean prestatzen da bat, baina ondoren momentuan erantzun behar zaio gaiari. Eta nik uste dut horrek duela zea zailena, zer esaten jakitea momentuan egoerari erantzunen eta gainera errimatuz. Alegia oso zaila, da orokorrean. Eta gaia momentuan jakiten da. Bai, gaia momentua jakiten da. Hoi gaie maileak prestatzen ditu, edo talde batek, edo prestatzen ditu tokian tokiko saioetan, gaur arratsaldean Ibarran saioa dago. Bertan badago gai jartzaile bat, berak emango ditu bertara gaiak, eta bertsolariek momentuan jakiten dituzte gai horiek. Gero badira beste saio batzuk, bertsolariak gai gabe aritzen direnak. Alegia egoerari kantatuz edo ez dago gai emailerik edo gai jartzailerik. Eta horra aritzen dira egoerari kantatuz edo behaiei okurritzen zaiena edo bi bertsolarien arteko elkarrezketa sortuz. Baina horrek ere eskatzen du momentuarekin lotutako zerikusia testu ingurua. Erabat. Erabat. Tokiaren ezagutzan ikusten ezinbesteko ala bertsolaritzan eta ondoren zuk esan dezun bezala egoeraren irakurketa ere bai, nire ustez. Eta hortan asmatzen dutenek konektatzen dute ondoren publikoarekin eta nirekin personalki ere bai. Gaur egun ez zaude plazak egiten, baina bueno, egin dituzu. Bai, inoiz, baina esan dizut, nien naiz bertsolaria, ni eskolartekoan parte hartu nuen, ondoren gure eskualdean saioren bat egin genuen, orain dela urte asko, nien naiz konsideratzen. Nik egiten dut lan bertsozale elkartean, bertsolariak irten daitezen, bertsolaritza sustatu dadin, Gipuzkoako eta Euskal Herri guztiko aurrek bertsozaletasunarekiko, euskal kulturarekiko, euskararekiko eta gure komunitatearekiko atxikimendu bat izan dezaten eta batez ere hortarako egiten dut lan, sekula ez dut pentsatu egia esan bertsolari izatea. Nola jaso behar da bertsolaritza, baina ezuk gure altzaile bezala ikusiko dituzu gauzak eta nola jaso behar du publikoak bertsolaritza edo bertsaio bat. Bueno, nik uste dut jarrera ireki batekin eta nik uste dut egon behar duela bertsolariak zer esango esperoan eta humorez ere esango nuke aldarte honean jasotzen baduzu hobe eta jakinik askotan hori bertsolaria improvisatzen ari dela eta ari horren gainean jolasten ari dela eta horrekin gozatzea ere garrantzitsua da. Eta bertsolariekiko empatiaz ere bai, nik uste dut improvisatzen ari delako eta momentuko gauza delako. Horre dauzkan, arazoekin edo arriskuekin, nolabait, arriskuekin, bai. Baina,
zer eduki behar da kontutan beke saio bat antolatzeko garaia. Ba, gauza asko. Zergatik dago guk ikusten ditugu bertsolaritzak taulan, baina atzetik ikusten ez den lan badago, Bai, egia esan bai. Bueno, gauza asko daude kontuan hartzekoak. Holtza gainetik hasita, hastekoz, nork kantatuko duen, eta nork ez erabaki behar da, edo proposatu behar da, edo zein joango den, zein ez. Eta gero azpiegitura lan handia dago. Holtzatik hasita, aulkietaraino, gai emailearen gaietaraino, arlo ezberdin asko daude lantzeko edo zein saiotan, eta atzeko lan dezentekoa da, hortan pasatzen dugu eguna. Eta bestalde, ondoren, saioaren arabera edo tamainaren arabera ere lana ezberdina izaten da. Ez da berdina, gaurko Ibarrako festetako plazako saioa, izan daitekeela errezagoa bere gauzekin, baina errezagoa, soinu ekipoa du, holtzak, antolaketa, bertsolaria langileak dira, haien nominak gizarte segurantza hori guztia barne biltzen du saio batek. Eta ondoren dago akaso, beken edo Nafarroarenan Euskal Herriko bertsolari txapelketako finala izango dena aurten abenduan. Eta hor dago, sekulako lana. Zaiatuko nahi juten, poztuko nintzateke. Eta bertan elkarrik uste badugu, ederra izangoa. Aurten abenduan izangoa. Zuk esan duzu festetako saio bat txikiagoa dela bere gauzekin zenbateko haue denboraz prestatzen duzue. Desente lehenago. Bai? Bertsolariak hasteko denbora dezenterekin lotu behar direlako. Asko kortatik egiten dute lan, eta oso aurrez deitu behar zaie, ondoren beren agendak txukun organizatzeko, eta beren lana ondo egitura duta edukitzeko. Eta ondoren, lotu behar dira gremioak, soinu ekipoa, holtza, udalekin egin behar dira kontratuak, zea ezberdinak, arlo ezberdina daude, baina denbora pixka bat eskatzen du. Eta ondoren esan dizudana, jaialdi handiek edo txapelketetako saio handiek, urte bete aurrerago gutxinez edo urte eta gehiago aurrerago gutxinez hastegap horrako gauza prestatzen. Eta adibidez, bertsolariak zeren arabera aukeratzen dituzue jai baterako. Hori antolatzailearen esku geratzen da. Eta, tokian tokiko saioan arabera ezberdina izaten da kriterioa, badira bertsolari batzuk oso ezaguna direla eta beren izenagatik edo asko errepikatzen direnak, guztiok ezagutzen dituguna dira. Hor punta-puntan Maialen Lujanbio legoke, adibidez. Ondoren eskualdera etorrita beti askotan egoten da bertako bertsolariren bat, gazteak, generoaren ikuspuntua ere kontutan hartu behar da. Arrazoi ezberdinak daude. Herrietan askotan errepikatzeko ere joera dago, alegia herri batean pertsona bat behin baino gehiotan joaten bada eta ondo egin baldin badu eta publikoari gustatzen bazaio, sarritan errepikatzen du. Ez dago irizpide jakin bat, baina gutxi gora era horrelakoak izaten dira aukerak. Eta desiberdinu behar dugu gabe, ez dela berdina jai bateko bertsolaritza gaukoa bezala, edo lehiaketa baterako bertsolaritza. Eta hor ditugu eskola betekoak, bertso Gipuzkoako txapelketa. Nik uste dut ezberdin du behar dela, ohiko jardunetik kanpo dagoen beste genero bat dela iruditzen zait txapelketa, baliagarria dena eta guri baduena bere funtzioa bertsolaritzaren munduan, baina gehiena lehiatik kanpoko bertsolaritza da ikusten dena Euskal Herri guztian, eta horiek hartze dute papel nabarmenena bertsolaritzan urte guztian zehar. Naiz eta ondoren adibidez, irailean hasten denetik abenduan amaitzen den arte txapelketak sekulako garrantzia hartzen duen. Nola sartu zinen
bertsozale elkartean eragile bezala. Esan dizut, nahikoa lotuta egon naiz nire adoleszentzia eta gaztaroan bertsolaritzarekin, bertsozale elkartearekin ere bai, bertako udalekuetako aurra edo partaidea izan naizelako, ondoren nik Tolosarra naiz eta Tolosaldeko Arituz bertsozale elkarguneko kide izan naiz azken urteetan, eta Gipuzkoako bertsozale elkartean eragiletzan falta bat zela eta sartu nintzen, ikusi nuen bazegoela deialdia, eta animatu nintzen nire kurrikuluma bidaltzera eta horrela pixkat. Egia esan gaina beste gauza batzuetan nenbilen, eta erdi bapatean etorritako eskaintza bat izan zen, da enaiz damutzen. Bilboko batek edu jakingo zeren argituz, zer da argituz. Arituz bertsozale elkargunea da zehazki Tolosaldeko bertsozaleak biltzen dituen elkarte bat. Eta gehien bat da Tolosaldeko bertsozaleen elkargunea, baina Tolosako bertsozale elkargune horrek jardun ezberdinak egiten ditu. Aurren eta helduen bertso eskoletatik hasita, badago urtean zeharreko mugimendu bat Tolosaldean zehazki, ondoren beste eskualdetan ere badago, eta hor badugu irakasle bat urte guztian edo kursoan zehar, irailetik ekainera bertso eskolak ematen dituena herri askotan, 12 bat bertso eskola ditugu aurrenak Tolosaldean, eskolaz kanpokoak diote. Eta ondoren, Arituz bertsozale elkarguneak parte hartzen du udal ezberdinekin jardueretan saioak antolatzen, 2 urtez behin badugu guk ere Arituze badu sariketa bat, bertso eta kantu afari bat egiten dugu urtero. Tolosaldean bertsolaritzarekin lotutako egitasmo denak ez inondik ere, baina batzuk Arituz bertsozale elkarguneak antolatzen ditu. Pixka bat eskualde mailako antolakuntza. Hori da. Tolosaldeko bertsoaren inguruko bai ekintzak, transmisioak, ikerketa, Arituzen esku geratzen da nolabait. Labur azalduta. Komentatu duzu sariketak, klago, sariketak ere txapelketak dira, baina sari bat dute helburu. Bai, zea aldetik laburrak izaten dian sarik, laburrak izaten dira, alegia 3-4 saioko sariketak izaten dira, tokian toki badira batzuk, Euskal Herri guztian, eta gehienetan bertsolari gazteekin edo egiten dira, badira bestelakoak ere, eta oso interesgarria dira gaztez, aparte egiten dira sariketak. Eta hasi eta bukatu egiten dira. Irailean haste bada, urrian bukatzen da, eta dute iraupen zehatz bat. Puntu bat ematen dio, sariak, emozio puntu bat ematen dio, eta formatu ezberdinetakoak ditugu Euskal Herrian, da badago sariketen mugimendu politia. Bai, txapelketez gain badago sariketen mugimendu polit bat, eta oso ezberdina dena, Batzuek besteekin ez dute zer ikusirik, eta hori ere abiderazgarria da, nik uste. Arituzetik bertsozale elkartera pasa zenean, nolakoa izan zen zuretzako aldaketa hau? Bueno, era batekoa. Egia esan, batean lan militantea soilik egiten nuelako, eta bestean ere lan indarra ere hortan jartzen dudalako. Gaur egun Gipuzkoako, zuk ondo esan dezun bezala, Gipuzkoako bertsozale elkartean aritzen naiz eragiletzan. Gipuzkoako bertsozale elkarteak gehien bat transmisioan egiten du lan, alegia aurrekin egiten dugu lan. Gipuzkoako 167 eskolet ikastetxeetan gure hezkuntza proiektua martxan jarruta dugu, gure bertsotan proiektua. Orokorrean 5. eta 6. mailan egiten dugu, eta horretarako ditugu hainbat irakasle. Horretan lanean aritzen direnak klaseak ematen 2 astez behineko jardunean ikastetxeetan. Eskola barruan. Eskola barruan, hori da, 5. eta 6. mailan, bai. Eta ondoren ditugu beste alde batetik bertso eskolak, eskolaz kanpoko jarduerak direnak, eta horretarako ere baditugu beste irakasle batzuk.
Ondoren ere lan egiten dugu sustapen arloan, eta hor ditugu txapelketak, hor ditugu antolatzen ditugun sariketak, Gipuzkoako Bertsolari Elkartetik, eta gero aurren aisialdiare antolatzen dugu. Eskolartekoa dela, gelatik plazara dela, aurren plazaratzea edo sustatzen dituen egitasmoak ere guk antolatzen ditugu. Eta hortik aurrera, asteburu pasa dela, Gipuzkoako Bertso Eskolen eguna dela, beti badegu zerbait. Ez geha aspertzen. Guakaleko komplikatua dela esango dira baino, esileketete bazera ere oso ondo. Bai, eta base. Umea edo aurrak bertsolaritza munduan jatzea, ze helburu egon daiteke umea behintzat. Bueno, klasetan izan daiteke adierazpidearekiko maitasuna edo helaraztea, alegia, bertsolaritzarekiko maitasuna, eta horrekin batera ere nahi dugu Gipuzkoako bertsolariak bai bertsolaritza geroratzea, transmititzea hori guztia bai, nik uste dut euskaltzaletasuna transmititzea ere garrantzizkoa dela, ahozkotasunari ere eman nahi diogu garrantzia, iruditzen zaigu edo badugu intuizioa gaur egungo gizarte aldaketaren ondorioz hitz egiterako garaian eta badela gutxitze bat ematen ari dela, pantailen ondorioz, abiaduraren ondorioz, abiadura orokorra diote, ez kotxeena eta gabiltzan abiaduraren ondorioz, esan nahi dut. Eguneroko abiaduraren ondorioz, eta horre ere bertsolaritzak patxada bat eta pentsatze momentu bat eta ematen duela iruditzen zaigu, eta hortan ekarpen txiki bat egin dezakegula iruditzen zaigu, eta hori aurrentzako ona dela iruditzen zaigu. Eta bestalde ondo pasatzeko espazio bat. Gu, seguru asko, gure lantaldean esperientzia onak ditugu bertsoarekin, oso ondo pasatu dugu bertsoarekin. Irakasleontzako eta guretzako bertsolaritza gauza garrantzitsua izan da gure bizitzan, batez ere ondo pasatu dugulako berarekin. Eta aurren batek gurea bezalako esperientzia edukitzearen nahi dugu, eta hortan egiten dugu lan pixkat. Irakasleak eskoletan banatzea edo saikatzea ez da lan bakala izango, Ba ez, gure lana egutegi aldetik ere ez baita oso ohikoa, nolabait. 2 astez behin joaten dira irakasleak normalean 5 eta 6 mailan, lehen hezkuntzan, eta eskola askotara joaten gara. Orduan krokisa egitea ez da erraza izaten, baina beraiek laguntze digute, irakasle gehienek ni baino esperientzia gehiago dute, ebieni. Beraz, beraiek egitu dituzte behaien ordutegiak, beraiek egiten dute beren partiketa, ondoren eskola bakoitzaren egutegira ere moldatu behar gara, noski. Ze beren klasetara joan behar izaten dute gure irakaslek. Eta horre egoten da lan pixkat, irailari begira eta batez ere ekaina eta irailean. Baina, bueno, moldatzen gara. Eta kultioa zera, 4 urtetik behin txapelketa nagusia tokatzea, eta ere izango bulengoan lan horiek konpaginatzea, Bai, egia da txapelketa nagusiak energia asko kentzen diola Bertsozale Elkarteari. Eta, bueno, bada momentu bat non txapelketak asko monopolizatzen duen gure eguneroko lana. Baina ilusioa eta energia ere handia ematen du. Orduan, bueno, jakin behar da biak egiten, gure eguneroko martxari eutxi, transmisioan, eskoletan, bertso eskoletan, ondoren txapelketari ere behar bezala ekiteko. Gu abenduko 4 abendutatik behineko igande horretan ikusten dugu saioa, telebistan saioa. Baina atzean egarrileek, antolatzaileek nola zaudete, zer sentitzen duzue? Bueno, egia esan tensio desente. Akaso Bertsolari Elkartean lan egitearen okerrena hori izan daiteke. Bertsoarekin edo bertso saio batekin lasai gozatzeko
aukera hori pixka bat kendu egiten dizula. Alegia, ni gaur arratsaldean joan naiteke Ibarrako saiora eta pentsatuko dut bafle horiek ondo jarrita dauden, aulkiak jendea etorri da, jendea ez da etorri, bertsolari hau eroso dago eta hor beti baduzu burua aktibo. Bai, konturatzea hortaz. Eta hori ekartzen du, ondoren subidoi handia ere ematen du, txapelketak. Orduan, bueno, hor du, saltxa, hor dago saltxa. Eta bukatzea. Lasaitasuna, edo ez. Ondo ateratze bada poza eta beti egoten da ondoren balorazioak egiteko eta aukera eta nik uste du beharrezkoa dela eta hor, zer pentsatua eta aurrera begira ere hausnartzen hasteko garaia izaten da txapelketa ostekoa, baina bajoitxoa ematen da. Eta epaimaiak nola antolatu ez dago beste hitzuk, nola antolatzen duzue? Bueno, hor badago talde bat, epaile eskola iraunkorra bat du Bertsozale Elkartean eta ondoren herrialdeka ere baditugu gure epaile taldeak. Eta nahiko modu autonoma lan egiten dute epaileek. Ondoren badituzte beren saio batean edo epaitzeko irizpideak edo badira idatziak eta txapelketa bakoitzak edukitzen du bere epaitze irizpide taula bat edo nolabait eta horren arabera aritzen dira. Bertsoaritza bere horretan subjektiboa den eremu bat denez, zaila dene egiteko bat da. Ondoren jendeak ere beren lana baloratzen duelako eta nik uste du zaindu beharreko jende badela. Epaileena, ez baitu jende gehiagik epaile lana egin nahi izaten, eta asko jakin behar baita, bertsoaritzaz. Eta esperientzia duke. Noski. Eta ezagutza handia. Baina, zu bekia bezala elkartean zaude, bulako bat eukiko duzue, okerezuanago eventuian, Ez, Gipuzkoako Bertsozale Elkarteko etxea edo dago Bilabonan. Bilabonan, Subijana etxean, bertan kiroldegiaren ondoan, Bilabonako toki privilegiatu bada. Jungo nahi, egun bertan. Hori egun batean, ateak irekita edukiko duzu, oso toki polita da gaina. Hain izango dezu zuga egunekoko lana bulekoa. Jakin edez, zer da, bainetek bulego gaietzi goizean goiz eta lehenengo gauza egiten duena. Bulegoa iritsi aurretik ere, etxean korreoa eta laneko WhatsAppa begiratzen dute. Gozaltzen bai. Gozaldo aurretik. Gainea! Gozaldo aurretik. Hori egiteko itura dut. Alaba bat dut eta bera esnatu horretik, etxean aritzen naiz pixka bat ordenagailuan eta horrek laguntzen dikit ondoren bulegoan korreoa eta mobileko gauzatxo horiek egin da hasteko behintzat. Eta gozaltzea gustatzen zait, lasai, zerbait irakurriz, eta laneko kontuak aztuta pixka. Egunkaria, revistaren bat, zerbait. Zemaremo pasatzen duzu bulegoa. Dexente, mugitzea ere tokatzen zaigu, tokian toki eta, asteburuetan eta saioetan lan egitere tokatzen zaigu, baina 8 ordu egiten ditugu, egunero. Bazkalduta dena. Bai, bazkaltzea ez zaigu azten, Hori ez zaigu azten. Ez aberindatzea ere. Bekera zapate, zuke ikasketak eukiko dituzu, zer ikasizun institutua bukatzea. Nik zuzenbidea egin nuen. Abokatua naiz ikasketaz. Eta, ondoren abokatutza masterra ere egin nuen, irakaskuntza masterra ere badut. Bai, asko erakartzen hauen kontu bada, horregatik, gure jardunak asko gustatzen zait hezkuntzan aritzen garelako. Badut hor gogo bat eta beti interesatu izan zait. Eta, orain Bertsozale Elkartean nabil, bai. Galdetu nahi duzu, zergatik askonak agoloak sepagatu egiten ditugu. Eta nik gustatzen pixka gure bizitzako ambituak lotzea. Zuk
zuzenbidea ikasita bertsolaritza munduan ere ekarriko zenituen zuzenbideko zenbait agedart, ustapide. Egunerokoanera bat erabiltzen duan gaia da. Eta nik eskertzen dut gaur egun, hori ikasi izana. Administratiboki gauza ikeragarri pila egin behar dituelako elkarte batek. Bai txapelketa bat antolatzerako garaian, bai hezkuntzan aritzerako garaian, udalekin eguneroko kolaborazio bat dugu, eta exigentzia administratiboak gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan, eta gainerakoetan ere, oso handia dira. Eta hortan, nik uste dut nire oinarriek laguntzen didatela lanerako. Ez zait iruditzen ere, karrera bat ikasi izanak ere, beti eraman behar zaituenik lan zehatz hori egitea. Alegia, zuzenbidea ikasi duenak ez du zertan abokatu izan behar derrigo. Zure lanan beti egin dezakezu beste arlotan, eta gustatzen bazaizu zure instituto ondorengo jarduna edo ikasketak eta beti egingo dizu ekarpena modu batera edo bestera. Ni beti esaten dut jendeari, behintzat atera karrera bat, behin zein ez da gero horren lanean bazabiltza, hori begin du, baina behintzat atera karrera bat. Bai. Pixka oinarri bat eukitzeko, Bai, bueno, edo ez du zertan karrera bat, akaso, izan daiteke... FP bat, edo. Izan daiteke, nik gomendatuko nioke jendeai gustokoa duen zerbait egitea, eta batez ere pasio pixka duen zerbait egitea. Gustokoa den tokian aritzen bazara, o gustokoa dugun tokian aritzen bazara beti ere, bueno, dena danako errexagoa, ez? Zer musika entzuten duzu? Oso musika zara naiz, Bioni. Bai! Oso, ikaragarri. Etengabe haitzen naiz musika entzuten, denetik egia esan, euskal musika asko, jatorri, etxean eta hori entzun dugulako, eta kantautoreak entzuten ditut ikaragarri pila, orain umen abestiak, etengabe, alaba txiki bat dut eta Enekantak, Potxeta Lotx, Tirretxeta Porrotx, poz pixka bat ematen duk guk entzuten genituen abestiak ere gustatzen zaizki, nire alabari gustatzen zaizkio konturatzen zarenean, ematen duela, nostalgia puntu bat. Jarri betizu, beti zurekin ez du probatu, baina... Gure garaikoa da. Beti zure garaikoa da. Eta... Bai, hola, baina zer entzun baino asko entzuten dut musika. Alegia, goizetan, guardietan, etxean asko irratiaz gain den musika asko jartzen dugu. Eta bulegoa. Bulegoan bai, bulegoan ere jartzen dut, eta askotan lankideak pixka bat aspertu ere egiten dut. Nire gustuko, beti esate duten nire gustuko musika jartzen dudala, baina bai, ostiraletan eta animoa pixka bat igotzeko musika pixka bat jartzen dugu. Gazteagea. Oso. Esan daiteke gazteagea. Gauza asko egin dituzu, eta ni jakin nahi zergatu guanek urte asko daukagu hauetik, lanean aritzeko eta kotizatzeko. Ni jakin edo ez, baina ni jakin dut zekustatuko litzaizuko edo nola ikusten duzu zure burua hemen 5, 10 urtera. Oso galdera ona, Bioni. Askotan kostatzen zaigu pixka bat aurrera begira jartzea. Horrek ere daramagun abiadurarekin zerikusia izango du, nik uste dut. Eta bakiku bizitzak buelta asko ematen dituela. Bueno, nik ikusi nahi nuken ere burua gustoko dudan zerbaitetan. Eta ez bakarri lanean, bizitzan, etxean, nire buruarekin lasai eta gustura egon naiteken nunbait, egon nahi nuke, etorkizun batean. Eta horrekin nik uste dut konforme nengokela. Gustora egonda eta lasai egonda irutze bat zain nire onena ematen dudala.
hor, Bai. zehazki non, ez dakit esaten. Ez dakit. Zer egitea gustatzen zaizu zure denbora librean? Bueno, etxekoekin egotea, 2 urte terdiko alaba dut eta bueno, Ai, nire okupazioa handienetakoa gaur egun, etxekoekin egotea eta gero kirola. Kirola oso kirol zanen ez. Kirola Bai, itezu. bai, bizi guztian. Egin nuen saskibaloia, bueno, 31 urte ditut, 26 urte egin arte saskibaloia egin dut. Nahiko zati garrantzitsua izan zen guretzat gaina. Bai, Saskibaloia, bai, guk ez dut. zergatik. Bueno, asko gustatzen zitzaigulako eta pasioz bizi izan degulako gure kirola. Eta ondoren korrika, bizikletan, igeri ere egiten dut tarteka, modu ludikoago batean, baina kirola egiten saiatzen naiz, oso ondo etortzen zait. Gorputzarentzako, buruarentzako, Eta ondo datorkit. garrantzitsua da. Nik uste du baietz. Mugimenduak zea ematen dit, ondoren pentsatzeko ere askatasuna. Bukatzeko, nuke elkarrizketa bukatu nahi jakin gabe. Babrano mundu kutre eta politonera, zer kezkatzen zaitut, zer zure kezkak izango dituzu. Bai, desente ditut noski. Eta azken aldian hori askoaren naiz pentsatzen ze mundu, ez? Uzten ari garen gure ondorengoei eta ondorengo gizarteari. Orain oporrak izan ditugu, asko gozatu dut. Baina, bueno, suteekin, temperaturen igoerarekin, eta batez ere bizitzeko velozitate honek edo deituko dio kapitalismoak ez, eragiten dituen sarraski hauekin oso kezkatu nago. Eta iruditzen zait gure belaunaldiek gu baino erronka handiagoak edukiko dituztela mundu honetan ondo bizi ahal izateko. Eta gauza oinarrizko honetatik hasita. Estalpe batetik, hezkuntza batetik, osasunetik, gauza oinarrizkoenak inoiz baino kolokago ikusten ditut, eta horrek eskatzen nau batez ere. Bueno, mundua geroz eta kutreago bihurtzen ari delako, eta edertasuna askotan ezin dugulako ikusi ere egin, eta batez ere jende batek ezin du ikusi ere egin, eta horrek eskatzen nau. Baina, bueno, poliki. Bueno, ea, norbert gaizita, zerretu ezin da kolektibizatu, norbert hasten ez bagea, norbert gaizita eta denunatean ea konpontzen ditugu gauzatxo hau, saiatu behintzat. Noski baietz jeni. Baina, mila esker etortzagatik benetan. Zuri, oso guztua naiz, eskerrik asko. Bidaliko diego, agur bai, gure ikusi. Bai, noski. Agur! Aio, eskerrik asko.